Bai, bueno, nik uste dut danok dakigula zein importanteak ziren beste eguneko hiru puntuak eta bueno, lortu genituen eta orain pixka atrasa saiago, baina nik uste dut berdin jarraitu behar dugula lan asko egiten eta hurrengo partidua pasaren partidua bezain importantea da eta horrela afrontatu behar dugu. Ez, egia da agian jokua ez dela lehen bezain ona, baina egia da ere taldeak beti berdin jokatu nahi duela, baina bueno, batzutan aurkariak ere lan ona egiten dute, beste egunean Granadak presioan ondo aritu ziren bere jokalariak eta bueno, ba guretzat oso zaila izan zen gure futbola egitea eta bueno, hori ere beraien meritua izan zen. Bueno, gora begiratzean ikuste momentuz bakarrik 95 puntu dugula, egia da puntu asko daudela jokoan, baino lehenik eta behin behera begiratu behar dugu eta alden eta azkarrago hortik atera.